25 urte igaro ondoren berriz askatu dute Atletiken Gabarra 10 lekutik. Ibaizabal ibaian behera ekarri dute Bilboko Itsas Museoraino eta bertan egongo da maiatzaren bukaeraraino. Hala ere, maiatzaren 13ko Errege Kopako finalean Atletikek Bartzelona garaitzen badu, 2 egun beranduago, maiatzaren 15ean, aterako dute titulua ospatzeko. Orain dela 25 urte bezala, Getxotik Bilboko udaletxerainoko bidea egingo du, jokalari guztiekin Nerbioi ibaian zehar. Eta horrela bada, festa ziurtatuta egongo da Bilbon. Txarangaren festa doinupean, hainbat zale gerturatu dira, zurigorriz apaindutako Gabarra ikustera. Askorentzat guztiz ezezaguna, oroimenean galdua beste askorentzat. Fernando García Makua Atletikeko presidenteak final handiari begira, taldearengan konfidantza handia duela esan du. Hainbeste urtetan itxaron duten une historiko honetan, taldeak itxura ona emango duela seguru agertu da. Esperamos no defraudar. Iñaki Azkuna Bilboko alkateak argi dauka finalean talde zurigorriaren jarrera zein izan behar den. Tenemos que ir a ganar. Maiatzaren 13an jakingo da zale zurigorrien titulua lortzeko ametsa egia bihurtzen den ala ez. Aurretik, urduritasunak jaten ez baditu behintzat.